Arratsaldeon, puf, gitar eskerrik asko raidorrengatik, benetan mila esker. Andredo, Eneko Sánchez, atxaldeon zen moz. Arratsaldeon. Bueno, badirudi Julen ari dela zerbait retokatzen, Bale, oraindik ez gaude orduan, euneko eunean. Euneko unean badirudi ezetz. Bueno, eskerrik asko puf gitar raidorrengatik, eskerrik asko pantaiaren bestelean zaudeten guztiei, eta eskerrik asko ere bai azkenean aspaldiko partez, Enekori. Bueno, lotxa gutxi hori albo batera utzi eta, bueno, agertu delako gurean. Kaixo, Eneko? Kaixo, atxaldeo. Bazan garaia, baino. Bai, bazen garaia, Ondo, landa lan ibili naiz eta bakizue. Lanak jaunak. Bai, ez da. Zuan dara da zer moduz? Ondo, hemen Eneko ikusten oso graziosoa da, ezagit, suposatzen Twitchen ere horrela ikusiko dela, baina Eneko ikusten da hori, batean dagola, fijatu zaitezte, Eta mugitzen da batean super azkar. Horrela, bai, geratzen da, atrankatuta bezala. Bai, eta gero akumulatzen da dena, ez? Hori da, eta Bai, eta mugimendu guztiak hasten dira. Ni ere pixka bat horrela nago. Begira, Julenek volumena ajustatzen didan bitartean, ni ere pixka bat horrela nago. Geratzen naizela hola, eta gero. Ez ongi, hemen mandarina bat jaten. Mandarina bat jaten? Bai, nola hau Twitch den, pixka bat rollito horretan, ez? Bai, Twitchen asko egiten da, hau. No sé qué... Por cierto, Errasti, zenbat ikusle ditugu orain? Orain bertan 16 ikusle, ez dago batera gaizki, ez da? Ez, oso gaizki dago. Gaizki zeren orain, ezakit enteratu zaren, egin mundu honetan bizi zaren, baina Euskal Twitcharen zabaia nolabait igo egin da. Bai, ondoren hitz egingo dugu hortaz. Gaurkoan agindu dit, pasaden igandeko errekor hori lortu zuen gizasemeetako bat hemen izango dela. Gurekin txatean behintzat. Gizaseme edo giza alaba. Bege, ondo, apreziazio ona. Martxoaren 8 izan da, eta... Bai, ja, nahiko programa berde. Benetan, More egin barko genuke, baino... Bai. Ez dugu gehiagire prestatu. Txatean zaudeten emakume iruditzen zaizue, hemen 3 gizon feminismoari buruzko lezioak ematen. Kaixo, neskak, gaur esplikatuko dizuegu zer den feminismoa, Bueno, aztu aurretik, batzutan azten zaigu, baina gaurkoan ez zaigu aztuko. Julen Díaz, arratsaldeon. Zer moduz, oso bajo entzuten zaitugu, Julen? Jesus Aurtsoa. Hola. Bueno, Eneko ez dakit enteratu zera, baina azkeneko programetan, Julen egonda gifak, irudiak eta horrelakoak jartzen gure gainean, eta gaurkoan ere aberre hain inspiratuta egoten den. Duela 15 egun oso ondo ibilizan, baina gaur ikusiko dugu. Tipo la resistenzian egiten dutena? Gifak eta memeak eta horrelakoak txertatu? Programan zehar? Bai. Estilo horretan. Riberrokek dioen bezala arkakuso, venga, atera zaitez behingoz, bakegulak hortza dela. Eta, bueno, kriston eduki pila badago gaurkoan, orduan, iruditzen zaizue ja astemagera? Bai, eduki gehiagi dago, venga, aurrera bestela. Venga, guazen, belarri presarekin. Bueno, eta, Ander, konta iguzu, zer gertatu da edo zer ari da gertatzen aste honetan aktualidadari dagokionez? Bueno, esan behar dizuet gaurko tartea dela pixka bat popurri, aurreko asteko gauzak nituen, eta bueno, esan dut, zer egiten dut, aurreko astekoa, porque, claro, aktualitatea horrela da, osea, denbora guztien zerbait berria eskaini behar dezu, eta esan dut, ez, hau da informe semanal, hemen hartzen ditugun notiziak eta pixka bat, hau da ura handitan, nola baita ezatzeko. Hemen hartzen ditugu notiziak eta pixkat sakonean juten gara, Orduan, bueno, hori, berriak, aurreko astekoak eta pixka aztarrak igual, aste hontakoak ere, beraz hori, Julen, pantalla partekatuko dut. Eneko, bakarrik introarekin ja enroiatu da, ikusi dazo? Nere, bai. Zer dagoen? Hortxe, ikusten duzue, beraz... Zer dagoen?
Aiba, barkatu. Bueno, Men, ez dut esango. ai. Txoin, Osea, zeizea, zen ez bronka. Bai, ya está. Bueno, ez dakit enteratu zeaten, baina Isabel Ayusok dimititu egin du. Honek zer esan nahi du? ¿Qué dices? Bai, honek zer esan nahi du? Gabon, txiki iru, arkakuso lo dago, bai, ez dakigu nun dagoen, eta ez da saldu, oraindik hemendik. Zer esan nahi du honek? Ba, Ayusok hor nunbait aurkeztu duela bere dimisioa Madrileko gorteak edo Madrileko asamblea nolabait desegiteko. Baina zer gertatu da? Ba, bueno, gaizki esplikatzen ari naiz. Egin nahi omen zioten zentsura mozio bat, Isabel Díaz Ayusori. Orduan berak esan du, zentsura mozioa egin aurretik, nik, disolbatuko du. Dimitituko du. Hau da nolabait, pentsatu zure bikoteak utzi behar zaituela, eta berak esan behar dizunean utzi behar zaituela, esaten diozulazuk utzi egiten duzula. Ez? Agian Belen Estebanek egingo lukeena da, no me echan, me voy, Hori da, Ayusok egin duena. Zer gertatzen da? Hor nunbait, omen dagoela aukera gertatzeko pixkat fotofinish arazo bat. Zergatik, zeren, berak aurkeztu du dimisio hori eta disolbatzen du Madrileko asamblada, baina zentsura mozioak ere aurkeztu dira. Eta hor omen dago... Asamblada horizontala da Madrilekoa? Gurea bezala? Ez dut uste. Zutan bank kolektibo horizontala da. Ez que grazia egin dit, Madrideko asamblada. Ez? Ematen du herri asamblada da. Herria da. Asamblea de Madrid, bueno, nik hola itzuli dut. Julen, jetxipizkat katalana iruditzen zait. Neri iruditzen zait hitza oso katalana, la asamblada. La asamblea de Madrid. La asamblea de la asamblada. Bueno, kontua da, hor egongo dela fotofinish dirudienez, eta hementxe titularra, el gobierno de Ayuso comunicó a la Asamblea de Madrid la convocatoria electoral 2 minutos antes. Beraz, agian 2 minuturengatik hauteskundeak daude Madrilen. Bueno, ez dakigu, ez zaigu importa Madrilen zer gertatzen den egia esan, horretarako ETB dago, nahi badezu ez zer jakin zer gertatzen den Madrilen, ikusi ETB, eta hor kontatzen dute, Madrilen zer pasatzen den, eleku batzuetan. Zergatik, ETB zaizu gustatzen zuri? Neri ETB asko gustatzen zait. ETBko zer daukazu ETBren aurka? A ber, esan. Ez naiz eroriko zure trampetan. Tira. Ez que, Ander, gauza bat, Twitchen gaude. Orain, Twitcheko liderra ETB da. Egia da. Orduan, ez da, orain arte bai, baino, ja hemendik aurrera kontu pixkatekin... Hori pentsatu nuen, Hori zen pixkat ikusten, zuzenekoa Twitchen, eta esaten nuen, ama, jota, nik, igual, ETB-rekiko jarrera aldatu beharko nuke? Abab, jartzen du hemen suspekainek. Abab, hau da bot bat sartu zutelako, ez? Uste, bai. Bai, egon zen... Uau, esan behar nuen jurruta bat. Ez dut esango, hori zure kompetentziakoa da. Tira. Hori zure kompetentziakoa da, barkatu. Bai, bot bat sartuz dela, bueno, hori arkakuso kontatuko digu. Tira, berriekin aurrera joateko eta amaitzen juteko, martxoaren 8. Amaitzen? Eneko? Osea, tweet bat ekarri du? Eta ja, amaitzen dijoa. Ez que, hau akojorantia da. Bai, eta gero esaten du berek tartea dela motxena. No te jode, prestatzen du lako. Bi tuit ekarriko jozu. Lotxagabia. Ja, jarritu dezaket? Vale. Bai, noske. Atzo martxoaren 8 izan zen, eta esan dugu, gure saio hau, dana gizonak ea, eta... Atzo martxoaren 9 izan zen, ustez. Ez atzo, ama, dakat hemen, eske dakat argiako kalendarioa aldatu gabe. Por comentar, Txoño, orain aldatuko, Ya está. Gaur amar. Haude, vale. Osea, earki prepatuik, errazti? Zeunetan bizian ez dakita. Kojolantia. Vale. Orduan, martxoaren 8an, nik gauza asko esan genitzazke hemen, baina txio hau ikarri nahi izan dut. Eta honela dio, isildu beharko ginakela esateko txiokatzen jarraitzen dugun gizonon nazioarteko eguna. Izan ere,
gizon askori ere hau pasatzen zaigu, Martxoaren 8 iristen da, eta gure protagonismo dosia ere bilatzen dugu nola edo ala, eta hori. Gertatzen direla horrelakoak, tira. Grazia egin zian tuita eta ekarri nahi izan dut. ETB ekarri dugu... Beti polemikatan, Fake news. Txortaketa masiboa, hau aurreko asteko notizia da, baina, hor iritsiko zen zuen WhatsAppetara, txortaketa masiboaren kontu hori, baina segituan atera zen ETB esatera, beraiek ez dutela esan txortaketa masiborik egongo dela, begira, hemen ikusten ditugu. Eta frogeta guztia jarri zuten, bai. Txertaketa, hor ez da oso ongi ikusten, txertaketa masiboa jartzen zuela, sekulako desilusioa eragin zuen honek. Gustatu zitzaidan, zerbaitan larria izango balitz moduan, ez da? Rektifikazio publikoa egin behar izatea, ez horregatik. Gainera erabili zuten hor jarri zuten, ETB-ren izen ona zikintzeko norbaitek txortaketa, izen ona zikintzeko komunikatu bat atera zutelako. Ez da kanal diocesano bat, bagizu, olako gauzetan sartzeko. ETB-ren izen ona zikintzeko, osea, ETB-ren izen ona zikintzen du txortaketa masiboa bezalako txantxa batek. Ez zerk zikintzen du Ander, a ber? Ez dut esango, errazti, begira, egongo naiz, hau izango da, saio hau izango da, eslaron. Joango naiz, eslaron egiten denbora guztia. Esplikatuko dago? Bueno, ez dago ez esplikatuko, menga, ba. Eta azkeneko notizia izan zen... Eta azkenekoa, osea, txio bat, pasaden asteko notizi bat, eta orain, a ber, zekatzen zuen. Nola etengabe mozten hau zuen, pues luzatu. Barkatu. Hau zer da, kongresua, edo? Badakizue, duela egun batzuk Pedro Sánchezek eta Espainiko gobernuak egin zutela halako ekitaldi bat eta graporen armak nolabait suntsitzeko, horrein nahi izan zuten. Apisonadora batekin eta. Tira, asko irakurri ahal izan dugu horren inguruan, baina niretzako hoberen laburtzen duen txioa, hau da, hemen esaten du, txiolari honek, de ETA, de los Grapo y del tiro al blanco hermanos Heredia. Izan ere, hor arma asko ikus zitekeen hor zea hortan, baina haien artean eskopeta de balines, hoietako bat, eta eta gero beste batzuk ere erantzuten zioten, y de Curro Jiménez ere, hemen alako zea batzuk, ez dakit, trabuko batzuk, 18. mendeko trabuko batzuk. Hola. Hemen aprobetxatu indi eta, eske apixona ora hundi ezan, jende asko zeon daura bete inbertzan. Hori da, eta pixkat jarraitu nahi badezue, ekitaldi honen jarraipenik onena edo egin zuen Facu Diazek, bere Twitterren ikusi dezakezue zeren egin zuen komentatu. Pixkat... Twitchen egin zuen, baina Twitterren dago igota. Twitchen ja ez dago. Orduan, benetan gomendagarria, ez dugu hemen jarriko, 2 minutu dira, eta gaur badugu material asko, orduan ez dugu jarriko, baina benetan, Facu Diazek... Beta arteko gauzik honen aztu jarriko? Nahi dezue jartzea? Ez zera daki dezala... Gainera gaztelera, ez da. Eta azkenekoa, txaskarrillo bat, naizeko notizi baten... Eta zer dokazuztuk espainolaren aurka? Facebooken... Zer dokazu espainolaren aurkazuk? Zer? Gaztelaniaren aurkazuk dokazuzuk? Batez. Bale. Hola, zidegi garinek zerbait idatzi zu, Ander, hor lasaieko zean batian. Apa, hola, zidegi, txapeldun! Gertatzen... Oine tokaioak. Neri errazti Espainia asko gustatzen zait. Espainolez hitz egiten dut, nere gurasoekin, eta Espainiara joaten nahi zoporretan urtero. Tira, jarri nuen naizeko notizi baten komentario bat. Kontua da hori. Durango y Elorrio son los primeros municipios vascos en pedir una moratoria con la antena 5G. Eta orduan nik zer egin nuen, venga. Ani Elorrio, no? Enagor. Pixka buen rollito, eta jarri nun Kaukorikuraren Miguel Bos G. Abestia, ezakit ezagutzen dezuen, ez behazu ezagutzen Miguel Bos G. Bai. Pixka konspiranoiaren inguruko abesti bat. Baina erantzun da. Erantzun bezala jarri nuen. Barkatu, oraintxe kontratu naiz Facebook dela hori. Bai, naizeko Facebooken. Daude kroketak egiten ditutzen pertsonak eta zu.
Hori da. Vale. Eta pentsatzen undana, buen rollitoa izango zela, edo jiji-jaja, hor reakzio batzuk ikusten dituzue, batzuk parrez eta, baina Joe Materi zion grazia askorik egin, eta honakoa jarri zidan, Under Ego, vaya gusto musical que tienes. Tú estás inmunizado contra todo. O sea, que ustedes mendikan Joe Materi, markamena eskatzen diot, barkatu Joe Mat, bosgea oso kontu serioa da, pantomima fullen bideoan esaten duten bezala, 5 es el tope de Gs. O sea, 4, barkatu, 4 es el tope de Gs. Ya más de 4 ya decir. Irakurri Elaia Sánchezen iruzkina irakurri. Se jartzen du. Vergonzoso que se haya votado a favor de esta gigantesca idiotez. Te miro a ti, H. Bildu. Ez que zerratiko mititzan dituzu H. Bilduren aurkako espresioak eta... Ez da ikusten gainera pantailan, O sea, hori guk ikusten dugu, pixkat gehiago, orain jarri dut, bai. Bai, ez ditut omititzen. Horrazti hor, bai, egia da, gero beste batek ere esaten zuen H. Bildun urgentziaz behar zela, bida, Itziarrituño, Itziarrituño, hemen, naizen aldeko kanpainan. Eta hola, xe! Katxea hor dainduko zian. Ni galdera badakat. Bai. Galdera bat, agian txatekoek ere... Osea... Bai. Agian txateko jendeak ere lagundu dezake, beitu. Ostras, norbe dago txatean. Egongo da, ez dakit nik ezin dut irakurri. Nik eran egungo teknologia dakat eta ez dit ematen daneako. Bueno, asuntoa da, lenguan, streaminga bukatua streama o beste mierda hoi. Bueno, konpartitzeari utzi diozu o... Nik ez, utziko diot. Bale. Bueno, asuntoarek lenguan sartu nintzen Facebook batiak, eta norbaitek igozun, señor polizia autonomiko batzuen argazkia horri bera zen, taberna baten, zeo zehatzen. Bai. Eta komentatzezun, lauko taldeak. Bai. Eta lehenengo komentarioak zioen, y a estos, ¿quién les dice algo? Ta orduan nik nahi nun erantzun, los de asuntos internos. Jarri nahi nion, en plan, o sea, iruitze zitzei dalako super salaua komentarioa. Nere galdera zera da, hori esan daiteke? Bai, a ver. Ze puntura arte sartu gaitezke pixkat hamburguesak itea gai horrekin? Ez, aragi pikatu zea hortan. Hombre, hasteko argazki hori atera zuenak. Eta igo duenak. Eta igo duenak, atera baino, igo duenak, ja delitu bat burutu zuen. Claro. Aurpegiak ikusten direlako. Claro. A ber, guazen pixka jendeak kokatzera. Kontua da, taberna bateko terrazan, ez? Zaudela 8-10 ertzain. Bai. Zerbait hartzen, gehienak maskarilla gabe, eta bar. Ez jarri argazkia, Ez dut jarriko? Ez jarri. Ai, akojona, baina, zerrazki. Ez nahiz akojonatu baina, osea, badakigu hori delitu bat dela, igo zuena, vale. Orduan, zu jarri nahi dezu? Ez. Baina nik deskribatu dut. Baina egia da... Hori ez da horrela, ez da delitua. Zergatik ez da delitua, nik ulertuta daukatenaren arabera bada delitua. Hombre, a ber, etzaile, nik uste delitua dela ikusten badaztintzuk diren edo... Identifikatzen zaie. Etzaile, ikusten urrutitik eta gaizki da. Baina nik uste dut, zuk ezin duzula EAEko polizia maitatu baten argazkia igo ez dare, nola esatea, cuerpos y almas de seguridad del Estado. Cuerpos y almas. Cuerpos y almas. Cuerpos de seguridad del Estado. Begira, badakizu kontu guztionen inguruan hori galdetu geniza joken? Nori? Zenik. Mikel Manten hori? Bagian bai. Venga, bagoazen. Vale. Nik utziko dielekua. Kaixo, Mikel naiz. Arazo badaukazu, deitu iesa dazu. Arratsaldeon, Mikel, zer moduz, aspaldiko? Kaixo laguna, ez nator batere humore honez, zuekin egia esan. Zergatik? Eta bueno, gure ikusentzulezkoekin ez daren. Pues, ikusi dut ala nola ari zaretela boikoteatzen nire saioa.
Bai? Bai, begira, hau oso erreza zen. Eskatzen nuen gauza bakarra zen, zuek nolabait jaten ematea, alimentatzea, nola da, bazkatzea nire saioa zuen zalantzekin. Bai, hori egia da, Eta niri ez etorri, eske justo harrapatu, deno dugu zalantzak, si hasta ni dauzkat. Egia da, jende berriren bat epaldin badago gure saioan orain, zu zera, Donostiako udaletxeko teknikaria, eta kasu honetan, zuzatoz, ideiarik ez saiora, jendeak dituen, ez, duda edo zalantza horiek argitzera. Arazoa zegin da, Mikel? Arazoa da, ez dudala inungo dudari jasotzen, eta orduan ezin dut saio bat autoayudakoa egin, ez duelako materialik. Zure saioa beraz, autolaguntza da. Bai, zuen ikuspuntutik, bai, nere ikuspuntutik da, ayuda al prójimo. Asuntoa. Vale. Asuntoa da, nola ez duzuen zalantzarik, eta nidak gidan de sobra motibo politikoa daudela honen atzetikan, batez ere beltzeko amarragorriekin dagoena hor nere ondoan, bai, zu. Nik enuk ez esango, Nik enuk ez esango. Bueno, zu izo, zeren baita ere en comunicación del rollo lan egin duzu. Gogoratzen duela. Vale, esan behar duena da, hori, irekiko dut kanpoa, porque nik ez dut uste gure ikusentzuleak direnik gaizka. Zelaia. Hori da, irekiko dut eta sartuko du baita ere duda sukaldekoak. Eta gaur ez dut saioa egingo, gaur errezeta bat egingo dut, eta popatik hartzera. Begira, esango dut, eske azarrenago. Eta popatik hartzera, bai. Lotura bat, ez dakit zalantza bat, ez, da Lenokoari buruz. Oraintxe ikusi genezake bideoa. Mikelen eta gero, porque bestela pentsatuko du. Eta zu popatik hartzera. Vale, pintxatuko dugu orduan zure bideoa edo ez? Bai, pintxatu. Eske 3 zati daude, baina pintxatu lehenengoa. Vale. A ber, eske, hau teknikoki ez da beter erreza, A ber, aditzen den. Jo, jaztutan eukan, azte bete, saiorik egin gabe eta ja, enekin nola... Mikel, bitartean, azkar batean, legala da polizia grabatzea, bai edo ez? Hor, Riberrokek esan duen bezala, bideo badago azaltzen duen hau oso ondo, eta hor, linka jarri du, azaltzen duena posible den edo ez. Vale, beraz bideoan dago erantzuna. Bai. Vale. Ez da entzuten. Erabaki du prestatzea bakalatua pilpilean. Beraz, simpleki egingo dugu eta begira. Hemen ditut ingredienteak horrela ikusten didazute, zer bakarrik nago. Begira, erabiliko du perezila. Tapatu marka! Baratzuria, nik aurrera berdin dut. Eta oliba olioa, azidez... Ikusten olibarekin egin du atxean. Orduan, Barkatu azidez 0,4. Bai, hori jartzen du olio guztietan. Zuk egiten duzu pilpil bat, olio virgen extra batekin, olioaren zaporea matatzen du arrainarera. Orduan egin badezu bat, dena suabeagoa. Osea, extrak zer dira, oso fuerteak? Bai, fuertea dira. Begira, nik horienekin, eta hori, enbasean bertan ez, envoltorioan etiketan espezifikatzen da. Diferentzia bat egitea patata frigituak girasolarekin, edo olio normala, edo olio virgenarekin, ze diferentea diren patatak? Bai, baino bi olio ezberdin direlako. Ez, oliba eta virgen. Oliba normala eta virgen. Ez que nik oliba normala gure etxean ez da sartzen, ezakitze ba. Gure etxean beti virgen extra egoten da. Nerean ere bai, baino pilpilaren txako normala. Vale, perfecto. Bida, hori zalantza bat izan ziteken, ez desberdintasun dago virgen eta virgen extraren artean da, bira, ja argitu dugu. Claro. Hoi da. Pikatzen dut baratzuria, kontuz behatzekin zer bakarrik 10 ditugu, eta erreserbatzen dut.
Eta orduan, hartzen dut arraina, hau bizigua da. Ez que erosi dute arraina, eta daukat dena hemen. Da berdel, nazu naiz, bizigua ez pentsatu nire soldata. A ver, barkatu, zer? Dala berdel, bizigua da bezugo, nazu naiz, berdel nahi nuen esan. Berdel. Ah, vale. Bai, a ver, ni nire soldata ona da, baino ez horren ona. Zure soldata publikoa izango da, imaginatzen dut. Bai. Bueno. BOPV-en bilatu dezakegu? BOPV. Bai, badakizu, BOPV baita ere dela, ez. Eta hau legatza. Begira, Begira ze koloia, txabal. Jarriko gera. Bueno. Hau da mundialekoa izango da. A ver, bakalatua... Bueno, bakalatua ez, makailua esaten omen dugu, Bueno, hemen dago. Hau da bakalatua, horrela. Eta bueno, moztuko ditugu zatiak, gutxi gora, bera. Zati batzuk, horrela. Eta... horrela... Eta hemen... dago... Alduzu pasatu pizka nahi baduzu hau. Hau erabiliko dut, beste erabiliko, batera kutsiko dut. Bai, mozten du bakalau bakarri. Hor zatirekin... Eta hau ezintzen editatu, Mikel. Baino... Alzenuen editatu. Baino nik egin dut horrela. Ez que gaur bakarrik negoen. Ah, osea, tripodea jarrita egin dazu? Bai, klaro, orain ikusiko duzu, mugitzen naiz. Ai. Eta orain, mugituko zareten erekin, eta eramango dute kamera onera, dala zura, eta horrela ikusiko duzue. Zendena egingo dute korte batean. Ba, begira. Ajoa botatzen dugu hor, eta jartzen dugu zua fogo medio. Eta orain, berotzen denean, esplikatzen dizuet gehiago. Beraz, egin duzuna Esan da, dut korte batean, baino gero esan dut ez, hobeto ez, porque... Eman behar da pixkate ez, zebori intriga hori mantendu behar da. Beraz, egin duguna da orain arte arraia moztu, bakailua boztu, ezta? Eta refrito bat. Eta baratzuria edo berakatza, eibarren. Berakatza. Vale, berakatza. Ikusiko dugu bigarren zatia? Bai, jarri. Ni badakizuk gaur ezer, hori. Bueno, bueltan gara, jarri ditugu baratzuriak. Hori ez da olioa izango, ezta, Mikel? Hombre, ez. A ver, baino. Eta kaiena ikusten duzu hemen... Baina, a ver, flotatzen daude eta baratxuriak, Mikel. Zu zenbat bakalatu pilpilean egin dituzu? Batez, baino, jode. Bagian horregatik egiten duzu galdera hau. Osea, eske kontua da. Ez dula ekartzen. Ez errezeta veganorik. Agian gehiago hitz egiten ari zara. Agian gehiago hitz egiten ari zara. Veganoa da hor, zeon arrainoi. Ez dakit, agian errezeta bat baino gehiago dago. Agian gehiago hitz egin duzute eta gero retroceditu behar duzue. Bale, barkatu, ikusiko dugu eta isilduko naiz. Vale. Bueno, hori orain, baratzuriak egin direnean horrela pizka, erretiratu egingo ditugu. Jarri dugu abundante olioa, ikusten dezute hemen, ze bainera. Bai, ikusi dugu. Bueno, horrela. Eta zua bajatuko dugu superbajo. Orduan. Tofuzko arraina. Txaten du pungitarra. Agian, tofuzkoa jangun dezakezute. Nire... Baina tofua txarra da. Maravillosoa. A ber, ikusten badago bideoa eta hitz egiten badezute, ez da, entzuten. Ja, vale. A ber, hor esan dut, nire durabeleseko plato maravillosora erretiratuko ditugura baratzuriak eta kaiena. Ez dugu platera hitz egingo berriro, baina, en fin. Hori da. Eta hemen jarriko du baratzuria. Pasa pizka, ze da baratzuri ateratzen, ez dauka. Desde luego, bai.
Anderredok baino zerbait gehiago tardatuko dezu gaur, Mikel? Da, Hombre. no, lasai. Eta zer gabe. Nik kritikatu nezazu lasai eta... Olio horretan, Ai, barkatu. orain, hartzen dugu, eta olio horretan jarriko dugu bakalatua. Orain pasa, porque jarriko dut bakalatu guzti. Olioa ez du egon behar, erabili dugun orain. Errazti, iriki premier, eta hasi Bago, ditatzen mesedez. Eske, Beraz, egingo dugu. Meneo, horrela, Dena ondo repartitu. Hau, hemen utziko dut. Eta meneito. Eta osten denean, zu gainean jarri. Eta meneo. Gatza bota diogu La clave del pilpil. Eta horrela, euki arte saltza uniforme bat. Gero, platoa bukatzeko, eta horrengo errezeta lantzeko, konektatuko dute zuekin berriro. a ber, galdera bat. Baino salsa espeso hori, bakailuak botatzen duen juguarekin egiten da? Hombre, claro. Hori Uste egiten nuen da. irina Jartzen botatzen duzu. zeniola, edo... Ez, majito! Vale. Ez! Botatzen da oliba olioa abundantea eta gero ematen zaio eskumuturrarekin eta gero bakailuak soltatzen duen gelatinarekin edo kokotxa berdina da, Ja. egiten da pilpila, baina trukoa da olioa egotea epela. Orduan, eman bar zaio eta osten denean pixka batola jarri zu gainean kendu eta segi. Hori da trukoa, hombre. Vale, jarraituko dugu guzten, bale? Bai. Vale? Venga, superondo goaz, Opa pilpil, hau da superdonostiarra. Zuetako asko ez duzue jakingo, baino hau da reseta oso donostiarra. Bueno, kendu zutatik jarraitu, rikirrak, begira, eskumutura. Ez baldin badaukazu ohitura, ortopedietan badaude muñekerak. Eta orduan jarri alduzuen muñekera edo berdaje artesanal bat, ez eukitzeko agujeta, gero, bale? Bueno, edo bestela bi eskuekin, repartitu eskerra, venga, poliki, guazen, horrela. Gogoratu, kendu gindila oliotatik, bestela gero, zure amona, dantzatuko du, nola da hau, harina, bale? Venga. Vale, hori bigarrena. Por cierto, Asier Errasti, Bai. etorri da Arkakuso txatera. Norretorri Arkakuso? Ez dakin orden. Bai, lokartu da. Faltan bota nauzu esaten du. Zortzirak eta hogeita mairutan nik ja ez dakin orden. Boikotazo del Arkakuso, baina bueno. Ez. Etorri da raidaren bila. Norbaitek nahi badu bederatzietan streaming bat egin guk, raideatuko diogo, bale? Baina gaur, Arkakuso ez dugu raideatuko. Ez du lako prezi. Bai. Aurreko netorri izan gutxitan da gaur, bueno, ez zelen txio, baina... Ez. Bale, jarraituko dugu bakailua pilpilean nola egiten den ikusten. Que por cierto, es que nik uste nuen pilpilean zela saltxa gorri horrekin. Edo hori da la Bizkaina. Bizkaina, hori eske uste zenuen gaizki. Ez que nola, ez dakit, ni, ja, 10 urte daramatzkit horrelako. A ver, Atletikeko bandera gorria Bizkaina. Vale. Eta justo kortea egin dezu eta espesatu da saltxa, ez? Bai. Magia. Ikusten duzu ez salsita uniforme eta potola lortu duen? Gelatina royal horietako bat bota diozu. Maizena. Edo maizena. Vale. Maizera. Falta zaigu, añadituko ditugu baratzuriak, bada barrura. Horrela, supero. Dauka pinton, Eta nola izan da nahiko esango nuke nola esaten da, improvisau, ez dute karri perejil fruta dendatik, orduan botako diot etxean daukadagun denok perejil lehor. Etzaizu entzuten, Errasti. Muteatuta zaude. Hori bai, sakrilegioa nioen. Horrelako plater bat egin, eta zaporerik ez duen perejil zatar hori botatzea, Mikel.
Baina platera zer da, perejila arraianekin edo bakaiaoa pilpilean. Vale, Es que vamos a ver, da totalmente sekundarioa. Hori da esatea bezala, jo. Eta ekarri didazu Granadako olioa eta ez jaengoa. Pues bueno, es que importantea da pilpila sortzen dena, ez? Gainontzekoa, a ber, egia da, alba duzu, hobedala naturala. Pasa, que nola izan dute improvisatua matxidaraengatik, honengatik. A ber, ni adibidez, nire gaztelubideko lagunek edo artesanako lagunek invitatzen dutenean, ez zaitu kurritu ere egiten horrela egitea. Fritarrek esan du, honek ez du ideiarik. A ber, gelditu pizka bat. Hau da, zuek usten duzue Argiñano bere restaurantean ematen duela direktoan kozinatzen duen mierda hori, osea, garbanzozak eta hori. Pues hau da igual, nik egiten dut zuen mailako janaria. Baina bueno, zuek nahi duzuena esan. Jarraituko dugu. Naiz. Bai. Jarraituko dugu ikusten. Bai. Eta horrela, pixka bat, botako diogu, gainetikan, baino badima daukagu fresko bat, geratzen zaio hobeto. Ez que botatzen dut eskura, porque egun batean, horrela egin nuen, eta liatu nuen la de Dios, esaten dena. Ba begira, ikusten duzuen. Asko ez. Batze dago, nire bakalado kazuela. Dut, bide batez, inbidia pizkate emateko. Hola, hola. Gogoratu, horretzen duzuenean, erostea ogia. Bestela, bajon, baten bati, bajoia. Eta begira, beste errezetan, egingo dut hemen, ja perejila ez dugu behar. Bueno, nola badakidan, Asier Errasti, zarela belarjale, eta txibatu dit, zori batek, beste mutiko batek, duela neska bat, baita ere belarjale, ba, zuekin zehatzeko, egingo dugu, humus, Errasti, seguru asko jaten duzula humus. Eta, egingo dugu humus, kasero bat. Orduan, humus kaseroaren txako behar dugu. Zenizero bat? Hola, kasero itxura daukana, adibidez. Hau, horretarako ontzi artilloso bat ona da. Behar dugu, bere adidazoako Barkatu, ez dakin norden uso, baina humus da bi emerekin, Pimentoia, pimenton de vera. De vera de bidazo. Porque picantea ematen dio bizitzari toquecito. Ona. Eta behar dugu baita ere, pues humusa bera. Orduan, niri gustatzen zait hau. Orduan, humus kasero egiteko, claro, jendea zer daki. Zer daki. Bai, sin más. Orduan, hartzen dugu humus, gustatzen zaiguna. Lotxarria. Jartzen dugu horrela, importantea da, parezitu behar du dagoela pixka bat naztua, horrela. Deitora garria. Perfecto. Jartzen dugu pixka, pimentoia botatzen diogu, toquecito, Jose Gosea. Horrela, ikusten ze kaseroa geratzen den. Eta gero, hartzen dugu palitoak, nik erabiltzen ditut hau zazki. Ander, hori da pixkat espainola, palito horiek? Barkatu Errasti oinozke nago eta seri jo, naizela ateratzen nere zeatik, txundi duratik. Bai, de tu asombro, Bai, osea, hau izugarria, mesedez, nahi dut ikusi nola bukatzen den. Eta jartzen diogu, hau, dana etxekoa, gustatzen zaigun bezala. Jartzen diogu horrela, eta beste batzuk hau platito batean adibidez. Eta daukagu humus kaseroa. Asier Errasti!
Humus kaseroa. Eta gero, bakarun zeitea, baina nola entzun dudan, eta, pues hori, zue bedar jaria zaretela egoneiz irakurtzen. Eta... Hau ere ezin zan editatu. Hau da, benetan, osea, fantasia bat. Real. Hau da fantasia bat. Oso importantea da, konsejo bat belarjaleentzako. Akordatu, vitamina B12 hartzen. Vale? Venga, animo. Ikusiko gara eta mesedez, bidali duda edo bestela sukalde. Zuek ikusi. Saludo bat. Buah. Bueno, nik kamara kendu dut, lotxa ematen didalako, olako programa batean nire aurpegia emateak. Kenduko dute Julen. Azteko. Eta behin, eskerrik asko gutaz gogoratzeagatik. Vale? Ez horregatik. Baina gauza bat oso itxusia. Desbelatu deztu. Esklusiban, Anderrek duela neska bat vegana. Osa, ja Anderrek neska daukala, esan deztu. Ez du hori esan. Ez dut esan, zu normal. Beste pertsona bat. Ea rebotai, ame! Perdón, mani, venga, jo, gai. En fin. Osea, bera bakarrik erori da bere trampan. Hau da, estatu batuetako trampero okerrenari gertatzen zaiona. Jartzen ditu oso entzako trampak eta gero, buelta eman eta klas apaltzen du. Ez que bera bakarrik. Ai, osea, que Ander, zure neska da vegana? Ni hemen, enau nire bizitza pertsonala zitzeiteko. Baina, ez dakit konturatu zareten, baina txata hasi da, bueno, xutan, pixkat zure bideoarekin. Bueno, txata arkakuso bakarrik, Ez, baina hemen jarri dute batzuk, ez dakit, jarri dute ni gaur EAJ-an afiliatu naizela. Nor jarri du lotxagabekeri hori? Xutan Bang, Arkakuso, Ander gaur EAJ-an afiliatu da, nik ez dakit hori. Arkakuso daka galdera bat zuretzako, Ander. Arkakusok dauka galdera bat niretzako, ezagit, Arkakuso, bota galdera, ber, zein da galdera, Arkakuso? Eta ez liatu, ze bestela egingo dizurrai da Donostiako alkatea. Armairuarena. Arkakuso. Zer nor dago nire armairuaren barruan, bueno. Badago zerbait, esan genuen izango zela zerbait, bueno, benetan ikusgarria. Aurreko astean hor zegoen, aste honetan ere hor dago, eta gero irekiko ditut ateak, nire armairuaren ateak, eta ikusiko duzu zer dagoen armairu... Ni dauka sugerentzia bat, agian egin dezakezue konkurso bat, eta erosi jamon, aunque sea de bodega, kutrea pakete bat, eta asmatzen duenari jamoia eman. Ez, eske, gu belar jaleak, bakizu. Lantxerrak dio, jada hilda da egongo dela. Jamoi veganoa. Begira, barkatu esan dezu, gu belar jalea gerala. Orduan onartu dezu zu ere belar jalea zarela. Ez, baina pixkat txiste... Hombre, desbelatu dezu bereneska dela belar jalea, ba bera orain dauzka militazio denbora batzuk, non... Ba hori. Lantxerrak esaten du, jada hilda egongo dela hor barruan... Esplikatu mesedez. A ver, ba, bereneska izango balitz... Hori da, bereneska izango balitz... Bueno, zen nahi duzu esplikatzea? Militantziarena? Bai, ez dut ulertu. Ba, bueno, militantziarena oso erreza da, nola Anderren neska den belar jalea... Vale. Orain, ez duzu ikusi zenbat kilo galdu duen. Orain bera jango du belarra hilabete batzuk, lehenengo diskusiora ino. Hombre, claro, zer uste duzu? Baina, bueno. ¿Cómo que lehenengo diskusiora ino? Edo bigarrena. Bai, konsolatzeko jango du filete bat. Osak zutela inoiz diskutitu? Ez dakit, niri ez di kontatzen. Barkatu. Zuriko igual kontatzen dizu. Zer esan nahi du ez dutela inoiz diskutitu? Ba, a ber, esan nahi du... Arreko erlazio berria dela? Ez, ba, militantzia hutxagati,
izango da belar jale, eta dakatenean krisi bat, porque matrimonio guztietan dago, orduan, agian, konsolatzeko jango du filete bat. Egia da, jurrutuen artean, asko eramaten dela, vegano izateareana, Orain gaztetxeek eta, orain, ja aspalditik, baina, Movida veganoetan eta sartu ziren. Barkatu hemen bai, dago, animalia dira beraiek askotan. Zeren egiten dituzte zuntxikeria batzuk, niri Jesukristoren agliatzen dizkidate. Orduan, nola jango dute elkar? Badakizute? Bueno. Armairuaren kontua nahi dezu jakin zer dagoen hor. Esaten, lantxerrak jarri du jada hilda egongo. Agian, nik badakit, daukaen butidoa gordeta. Neska juten denean etxeti, jartzen da fino. Fijo! Jurrua eta veganoa, Xolomo Gazta, topagunera, non geratu, karo, Axuri beltzak hori, karo. Karo, 80. hamarkadan, Axuri beltza. Oximoron. Tira, lantxerrak esan du jada hilda egongo dela, lantxerra. Pixka bat asmatu duzu. Ez dago hilda, baina ez dago bizirik ez da ere. Baina baditu motiboak hilda egoteko. Hombre, eske animalia bat ezin du izan. Ze antiespezista da, ez? Neskaren gatik. Bueno, a ver, horiek dia danak zuen teoriak, osea, nik ez dut hitz bat bera ere esan, gai horren inguruan. Dira danak zuen espekulazioak, nik ez dut. Da logika pura. Ez que bestela inkompatibleak izango sinatekete. Nik ez dut ezer esan. Hori tomate landare bat agian. Ez da tomate landare bat. Odon erortza dao, tanga gorri batekin. Odon erortza, goraintzia. Bueno, Mikel, agurtu behar zaitugu. Eskarek asko gaurko tarteagatik, bale? Ze daukagu hemen hark uso, etortzen dela raiderako, eta 10 minututan ja hasiko da bere raide exigitzen, orduan, agurtu behar zaitugu. Bale, Mikel? Bale, ba. Venga, guazen familia WhatsApperekin, Julen. Aio. Bale, saludo bat, agur. Talde, kontu zibilize Android aktualizatzen duzunean, tetanosan bakunekin sartu zizuten mikrotxipa aktibatu egiten da, eta norbait sartzen da zure Instagramen, zure izenen komentario iraingarriak egitera. Bale, kopiatu eta itxatxi hau, ze bestela WhatsAppa ordaindu beharko duzu, eta Facebookek ere zure argazkiak erabili ahalko ditu, zure baimenik gabe. Gainera adi, ze esan diate bihar burusoilak konfinatuko dituztela, eta hau egia da, ze Josuri esan dio bere osabaren lagunan koñata batek ertzaina dala. Zabaldu mezu hau WhatsAppek zensuratu aurretik. Familia WhatsAppa. Spam ta zabaltzazu. Bueno, eneko orain hemen dagoela, nahi dut, tarte batez, zuek rinean sartu, eta hitz egitea, pixka bat. Beti esaten zuten, nina izera zuzendaria. Ba, zuzendariak gaur esan du beste behin, zuen oniritziarekin, laburtu behar genitula izugarri gure tarteak. Vale. Zer gertatu da? 10 gutxi dira eta ni naiz nire tartearekin hasi. Eneko, Ander, zuena deitza. Aurrera. Kling. Ados, ni hasiko naiz. Nik ez dut tarterik. Eneko, Ander hasiko da. Nik eskatu nahiko nieke gure ikuslei egiaren pixkate bila balin badoaz, hartu dezatela gaurko saioa egongo dala zintzilikatuta, eta neurtu dezatela objetiboki nire tartean noiz hasi den eta noiz bukatu den, hor hasiera minutu bat, bukaera minutu bat, kalkulo simple bat egin dezaten, eta konparatu dezaten Mikel Mantenuren tartearekin. Besterik ez dut esango. Nik esan nahi dut ez dudala tarterik gaurkoz programa hontan. Horrekin guztia, eta bestalde, bi hausnarketa txiki lehenengoa da, akaso nik hitzein da alperkeritik, zer ez dute zer egiten, baina Anderrek ere bere tartea motza dela ez aldu esango etxian ezer ez duelako egiten, eta bestalde, nik kanpoan itzan izenean, Anderri zerbait gertatu zaio, eske hori kolorea bezala duka, ez dakit. Hori da argiaren gatik, begira. Da pixka Simpson. Bai, orain txuria daukazu, bale, egia da.
Ze gertatu zaio, dauka... Ja, Ezuk, trikuak azalda guzti jate dituzu? Zer? Ez dakit. Sin más, Bueno, zer egin dizute? Bueno, sin pixkat más, aurrera. zuek konturatzeko, orain, zijoan, nire tartea, zerbait egingo dugu, baina... Eta ondoren, zetorren, beste tarte bat, Enekoren lagun batena, Jose Luis Hemen Ibarkorena. Eta guzti esartu behar genuen ordu betean, ze, klaro, Twitch ja ez da lehen bezala, osea, orain Twitch da Telecinco bezala, hemen edukiak, bakizu, programak zapaltzen doaz, bata besterekin orduan, bueno. Dago arkakuso, hola, pantaiari pikeraz bezala. Bai, baina arkakuso, zer pentsatu egiten hau da futbola bezala. Igual gaur dago prórroga. Amiga. Ah, claro. Azkenean, arkakusoren tartea iritsiko da, jarri du lantxerrak, claro. Ba bai, hasiko gara azkar, elkarro Venga, natuko dut, Errasti, vale? enrollatzen aizeala, bai, venga. Ander, aserretza de gurekin? Ez? Ez, vale. Ez. Bueno, Oraindik ez. ba, orain bai aserretuko dela. Ander. Zergatik? Tu. Adiós. Ah, faltada, zeana. Zein du, Cáceresena? Osea, aizate, osea, ikusi dezute hau? Nire Bai, ledak, bai. nora jundian, raiatzen hasi naiz, A ver. Errastiren etxean argia junda, ¿Qué pasa da? ez dakigu, baina zer gertatu da Ai, errasti. Nire leda jundia? Osea, daka tira bat goian eta... Hostias. Qué mal rollo, vale, bueno. Guazten aurrera. Hostia, jota raietutan hau, Bueno, argile peziko, Zer izango otezan, aber txatean, zer poltergeist esaten dute, lantxerrak poltergeist esaten du. Bueno, kontua da, geneukala prestatuta, Anderredok bere gauza jurruak esaten zituenerako zentsura teknika bat, gaur ezin izan dugun aplikatu, momentuz. Venga, esango de zerbait. Ez, lasai. Ez ondo gordeta dukagu. Kontua da, urrengo bideoa ez dakit gehiegi ere gustatuko tezaion. Ikusi dazu, Jorge Ponce nora den sartzen Bai. Espainiako probintzi guztiekin. Bai. Bueno, Gipuzkoarekin sartu da, entzun. Así que hoy nos vamos a Guipúzcoa, ¿vale? Nos vamos a Euskadi, Guipúzcoa. Vale. Hay muchísimo dinero en Guipúzcoa. Mucho dinero. Es donde están los jarráis pijos, los pijarráis. Sí. Que el cóctel molotov es de Bombay Safir. Eta horreaino ikusiko dago. Ona. Zeri gustatu zaizu? Ondo. Neri Jorge Ponce, esan behar dut, Jorge Ponce asko gustatzen zaidala komiko bezala, eta iruditzen zaidala bikaina. Baina onargarria da, militantziaren aurkako eraso hau. Ni, eske, hau dana dator pixka bat... Urrengo tartera, beste bideoa daukago. Itzakin, venga ba. Ez, errastik daukala burua, ni naizela, ez dakit, EH Bilduren hemen... Bueno, beste bideo bater badaukagu, hau... Barkatu, zentxoratu berta ditut. El primer ministro de Tailandia rocía con un spray a varios periodistas con una pregunta incómoda. Joder, lehen ikuset. En Ikea tenemos... Bueno, berriro errasti, Ikeatik publizitatea egiten. Beste klasiko bat, ibenarik ez saioan. Tira, bitartean, esango dizuegu, gu ez gaudela Ikea bezalako, zentro, erraldoien alde, tokiko merkataritzen erostiko gonbita egiten dizuegu. Begira, egin diote galdera, ez zaio galdera gustatu. Eta azten da, kazetariei gel hidroalkoholikoa botatzen. Ez zaiolako galdera gustatu. Gel hidroalkoholikoa? Bai, gel hidroalkoholikoa da. Ni pentsatzen un gas pimienta izango zala. Ez. Bitxo kakatzeko, ta? Osea, pixka desinfektatzeko, ez dakit, bueno, hau notizia izan da. Beste viral bat, a ver, azkar. Un día sumergido en una papilla gigante por una buena causa. Vale, por una buena causa, ez dakit. Gaixotasunen badaukaten aurrak, ez dakit zer, ez, bueno, causa da,
Eske nahiz garatzen oso ondo. Vale, bai. Tipo hau, superzaletua restaurante batena, vale? En Los Angelesen. Eta koronavirusaren ondorioz, bueno, restauranteak, nahiko momentu latzari da bizitzen, eta orduan honek emana izan zion, oso restauranteren zaletu moduan, bere bultzada. Eta sartu zen, irin eta frijoletan, 24 orduz, promozioa egiteko, eta gustatzen zait, bukaeran, hau. Venga. La gente me pregunta, ¿cómo haces para ir al baño? Tengo conectado un embudo a mí para hacerlo. Bueno, esaten du, jende asko gerturatu zaiola galdetuaz, aizu, Esan barko lukena da, esta papilla era blanca. Nola egiten dezu pixa eta kaka? Bueno, berak matizatu du telebistaren aurrean, daukala, ojo, tubo bat, esan nahi, horrek izan badauka ez, uretratik sartuta, eta esaten du gero, bueno, eta ja bigarrena beste historia bat da. Orduan imaginatzen dut pañal bat izango duela, edo ez dakit. Hau ere albiste izan da, eta estatu batuetan bakarrik gertazitekeen. Hau bai dagoela espesatuta, irinarekin, Bai, hori ez da pila, Ez, agian enema bat jarridik, aurreko eunen, ez kakaiteko. Sonda deportiboa, men asuri beltzak dio, sonda deportiboa. Vale. Baita, danoi gertau zeiru, bakizu, noa baitea udalekutan lota jun, da lehenengo bi eguna, bai. Komuna katau gabe, bakizu? Bueno, guazen aurrera, nahi nuen Mikel Mantenu tarte ontarako eta bentsa gatu naiz, baina bueno, zuk eneko gere badaukazu praktika, ez dut ulertzen, eta nahi dut esplikatzea. Adiós. Ez dakit ulertu zuten. Zegon pintxatuta, bota du gas moduko bat, eta ondoren sua eman dio, eta egin du, eta puztu da, berriz errueda pintxatua. Zer gertatu da hor? Banekin esplikatzen, baina naiz akordatzen egia esan. Joder, eta zinaiz sartu komentariotan. Ja, iniz goatzen, beste batian Mikel Mantenuk baldin baki. Zer gertatu den, egin detzala Mikel Mantenuk urrengo astean, horren inguruko izarrarekin, hola pixatu. Ez, urrengo astean uste dut ez datorrela, berriz. Bueno, baina aldigu bidali, bidaltzen badiogu galdera aldigu bidali. Editatuta. Hori behak nahi duna, igual gero agertze zaizu rezeta batekin, osea, bakizuen hola. Vale, eta bukatuko dugu bi gauza, gordeko jugaza batzuk urrengo asterako, claro. Gauza flipante batekin. Ander ez di Juan McDonald'sera, ni bezala azkenean ez, veganoa delako, antiespezista, militantziagatik eta... Nik ez dut ezer etxan barkatu, hauek dira danak zuen espekulazio zikinak, Nik ez dut ezer esan. Utzi nau, hau bete hortz, honek. Nire nahi juten. Moraleja, txikik eskatu. Nola gehatze zeate? Nik bakarrik esango nuke, hemos sido engañado. Hemos sido engañado. Era bat, Era bat. Nik esango nuke, behitu, patata jatea, McDonald'sa da azkeriko tokia juten aizela. Horre hozein furgon eta furgo farran hartutako patatak hobeto dia. Hori, altxatu duen jendea, osea, zesango izuet, más que el 15M. Hoi beira la jendea altxatzea, goizeko iruetan jun, furgo farra, patata batzuka. Gainea, iristezea, ni iristena izagujetakin. Ze, beti normalian utxak eoteia. Tan azten nahi, faka.
Eta iten dut gehiago ezin deten arte, ez da gehiago ez detela nahi, baizik, nik emango nioke, baino, iristen da momentua, dakatela, kode tenista, eta sorbalda mina, eta esatez, bueno, gehatzez banaiz, ezingo ditut ez da jan, bakitzu? Eta saioa Eta- bukatzeko, ez dakit egia den edo ez, nik ez dut frogatu benetan, baina ikusi dut challenge bat edo, bueno, tip bat TikToken, bueno, nik TikTok ez dut erabiltzen, baina Reelsen, eta jakin nahiko nuke ea egia den. Orduan, nik ezin dut hemen atzean ohea dukatelako eta bar, baina zuek uste dut baietz. Begira, Ulertu ez dute? Bai, baina ez da egia. Venga, probatu. Ez zeit arregarri Probatu dut. ditzen, baina zein da hor misterioa. Zu besoa zabalduta, altura igualeko zela. Ez da egia. Eskezu ulertu. Bai, osea, hola. A ber, jarri berriro. Egintzen ezake... Mentira. Ya te digo, mentira. Uy, gezurra da. Zuzen? Ulertu duzu? Bai. Egintzen Bai, ezake, bai. Ander. Ez que nik ez dut egin hemen. A ber, venga, egingo dut. A ber ulertu duen. Baina kendu aurkia, igual. Nik pop gitarre bezala, gezur puta, esan nuke. Ze esan dute? Gezur puta? Bai. Eta beste bate, osea, xuri beltzak eskua muitu duela, baina argi. A ber. Ba, Venga, ba. Uf. Baina beraino, beraino. Bueno. Hortxe. Egia da, Egia da. A ber, eneko egintzuk. No, zeba ez tezu ingo. Gerriti gora bakarrik dakate nago jantzita. Eta honekin nik uste saioa bukatu behar deuna ja. Bai, osea, nik ez daukat, bueno, banaukan zerri gehiago prestatuta, haber hasi den arkakuso. Jose Luis? Benetan, Jose Luis, ez dula denboa emate. Sentitzez, motel. Urrengon... Eta hurrengo astean, jakingo dezu zer dagoen armairu hortan. Vale, bai, hasido. Bueno, ba hori, eskerrik asko peña. Saiatuko naiz ni hurrengo asterako ledak konpontzen, baino, hostias, gatu naiz pixkarra etuta, Bai, Zagit zer pasa den. Ez, jakin nahi dugu gaur zer? Anderren armairuan zer da hon. Badakigu, gezurra- Neko. Zer, hori baino, gezurra emateu arkakuso, osea, nola esaten dute naparrak diala nahiko kaskagorrak? Bakizu, barkakuso da, nola esango nuke, korronte horren lehendakaria bakizu. Axuri beltzak dio, armailua den gure engagement estrategia. Zagit zer den engagement, baina bai, hori da. Engantzatzeko Bai. teknika bat. Baina deskontekstualizatuta dago eta... Saioko drogaina. Deskontekstualizatuta dago era bat, hau da arkakusoren obsesio bat, eta hori, nik uste... Baina bai, zerbait badago, eta ez da pentsatzen dezuena. Ez da zerbait ohikoa. Urrengo astean ikusiko dugu ziur. Urrengo astean ikusiko dugu, bai edo bai. Ziur, nik badakit zer den, eta... Wow, ez du inorrek... Esperoko. Bagoaz! Ba, nik ez dakit. Arkakuso genuen zezaitu zego, agur! Ondoloi!